Josema? Barkatu, Iepa, pintxo eta pote... Orain iparragire naiz, bale? Gaurko misilua, iparragirren bidez, helduko zaizuena. Gernikako ferilla, berezia delako, ona hemen burutu, beharko duzuena. Errimak ez dira oso finak, baina... Bilatu ezazue bertan, piper pikantena, topatu eta ekarri, Josemaren gana. Euskal esentziaren lekukoa baita, topatu eta ekarri, piper pikantena. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Barkatu, Kriston trafikoa zegoen batzarretxetik. Ja. Gorgorituak egiten etorriko zinen, ezta? Zupintxo, mehatxatu egin nau, Misioa horrela jantzita eta ereserkiaren melodiarekin abesten ezpanduen, kale gorrira bidaliko ninduela esan dit, Horrela oso ondo zaude, autentikoa baino hobeto. Nahikoa lotxa pasadut bidean, venga. Arropa zaldatu eta lanera. Buen. Ode, nola egin duzu hain azkar? Nola egin dudan zer? Baizu, zuetzara izango eskultura bizidun horietako bat, ezta? Txampona bota eta susta ematen duten horietakoa. Piperrak, gorriak, aldez. Ez dute pikatzeko itxureik, Kaixo, egunon. Galdera bat. Ze hauek pikatu egiten dute? Ez dute pikatzen. Bale, mire esker, eskerrik asko, Hauek, como que si pikatzen dute. No pika. Vale. Venga, eskerrik asko. Hauek pikatu egiten dute? No pika, no? Vale. Bai. A ver, min? Gauza bat, hauek pikatu egiten dute? Ez. Pikatu usandiak igual daia horrek ez. Ez dute pikatzen, ezta? Hauek ordea bai. Hauek bai. Bueno, Pikatzen duten piperren bileie. bota egin bila bat, txikitute eta frigidu eta jada nagutzen bitzu pikanteak. Baina ez, misio bat dugu eta hori trampa litzateke. Ez trampas, hemen trampa. Non ez dau trampa? Nun ez dau trampa. Danian, emo esan. Danian dau trampa? Asko ademaz, Azokane bai?
Baina hemen ez, postu honetan ez. Hemen onrauek are, oso onrauek, Hemen opera santu, Aizu ona, arrautzak zureak dira bai. Ez nire oioanak, Hoi da. Begiak ez oiuanak. Bueno, zer da bizu, hemen, hombre! Begira zein etorria noain. Marko! Bai, ba. Herriko plazarik ederren da. Bezero ilustria, Produktori ederren da, hombre. Kortezu Marko, badakizu, nora etorri, Bai. Euseunak erosten, Bai. Bueno, Kortezu biko alkalde oia, aizu. Bai, alkalde oia, bai. Bueno, zu jende famatu askorekin ibili izan zara, por cierto. Ni. Dalai Lama ezagutu duzu. Dalai Lama. Juan Pablo Bigarrena. Juan Pablo Bigarrena, oin santua. Bai, santua. Santu batekin Santu batekin egon da. Nik esaten joat oin, argazki dekotela santu bateri eskumo tenia, notekon hori. Hori da, Santu bateri eskumo ten. Eta Guinness errekorrak, eta... Da bai, zera gartzen, Juan Carlos Erregi ere bai. Juan Carlos Erregi bai, Bai, ardo potebi edo hartzen, ordu laurenien, da berbetan, da, bueno, zengo zua. A ver, danak gauze uste txarra beste egiten. Ja. Aizu. Guazen geurera. Ari gara bilatzen Gernikako piperrik pikante. Pikanti topetako, tope bizu pikanti dara. Claro, hori da gure misioa, zaila, baina hortan gabiltza. Bai. Aizu, zu ezagutzen dituzu hemen ekoizleak eta bai, ezta? Bai, ezta? Eramango gaituzu Bai, goazen. Venga, Egunon! Bai, egunon. Bueno, amendeko zue, Pilar, betiko bazer txarra, listolako generu dekona. Bai, ikusten egia, bai. Seguro bat zuen, bildurri barik. Sekulako tomate horretariko dauna. Bueno, orduan, aizu, Marko, zu badakizu noiz hasi zen feria, noiz hasi zen, o... Neure bizi guztien ez dut hemen hau feria, beti gernikikoa beteko. Pilarri, oso ondo dijo aquí, osea, negozioa, dana saltzen nahi da, dana tomate behira, ja, usten nahi da. Biztig ez gaten da tomati, Dana zure baserrikoa, Bai. danak zure Bai. babarronak ere. Bai. Buenak dira. Bai. Itxura, ona, hauek, bai. Bai, oso atirez, oso gozo atirez. Ona. Eta zenbat tomate, zenbat kilo Asko karten ateatzen dut. dezute hor baratzean? Asko karten dut, asko. Bai, Urte guztizien zapatuek eta astelenak etortena eta asko. Asko. Bai, Eta zuen piperrak, Gernikako piperrak bai, dira. Eguernekeko piperra da. Pikatzen dute. Ez. Bapez, ezta? Bapez. Zaila izango da, gure misioa betetzea zaila izango da, Andoni? Esatzu lehen be, horretako piper binek ero zuriko zuen piperra. piperra. Esan digute trampatxoren bat egin barko. Bueno. Ba, ederki, Pilar. Ederto. Eskerrik asko, Pilar. Bai, zeuedi. Hala, hurrengo arte, zorionak eta, bueno. Asko. Kaixo, egunon. Mila deko zuen. Mila, erki. Mila uzami. Mira, hauek azak dira. Baina ez jateko, Ez dira jateko. ipintzeko, kanpuen hor, Hori pollita jartzeko, ara, kuizkero hori behilik, Aizu, Mila, eta orduan, baratza duzu, barazkiak eta ekoizteko, eta baita ere, Lorak. lore sorta guztia bere Lorak ekoizteko. sortak da lorak jardinen ipintzeko. Ez edes bardinek. Eta zerk ematen du lan gehiago? Honek, Danak. arek. Danak, ondo gure basu zen euki, danak. Zenbat landare mota edo zenbat lore mota desberdin dauzkazun badakizu. Bueno, bitxura bera bai, baina. Noiztik zaudete hemen postuan, hemen... Hogeta, 11 urte. Hogeita hamaika urteia, Bueno, ba, Mila, eskerrik asko, postu Bai. ederra daukazu benetan, da ea dena saltzen duzun gaurkoan, Arazo hor dau, puestu eukitxie eta genti eukitxie, zeu ezauzen lekue. Vale? Bueno, Mila, mila esker, Bai. Agur. Banoie, segundo txua. Bai. Bezeroak lehenengo dien iretzat eta. Bueno, lanpetuta David. Bueno, Marko, orduan hemen ze... Hemen Zein dago hemen? danetarikue. Hau zein da? Hau de idurre zelaia. Idurre? Arteakoak, Kaixo, Idurre, lan egin lasai, gu hemen aigia. Idurre zelaia. Aizu. Hone diez boletu zeduliz. Bai. Hone diez boletu zeduliz, izonek. Honek, uste ditxe, oine, azken gueguretan ondo asko porten dugu. Bai, ateia. Eta, bueno, hemen gitxidekoz besti salduko zuzen. Eta, bueno, hemen deko zuzena, Gernikako piperra, tomate, eta zagar, bertoko zagarra. Eta injaba, agarruna. Agarruna. Begira, Andoni, piperra. Hauek pikatzen aldute? Ez da. Ez dute pikatzen. Hauxe, tomati gozue, Marko. Bai. Zenbat tomate, zenbat kilo ekarri dituzu? Ba, 200 inguru. 200 kilo inguru. Eta danak salduko dituzu?
Espero dut. Bai, ez da? Espero dut, bala, zi. Hauek, zure baserri ingurukoak dira? Bai, antxe invernaderu izkinan urteten dugu. Bai, Pilatu ere egin gabe. Keba, hori mundu guztize preguntatezte, non topezu zonek, eta han invernaderu izkinen, edo hoge azpilen esatetzatien. Eskerrik asko, minuta hori dedikatzeagatik. Bai, eta zuri ere, Marko, Eta Marko ere agurtu ingo dugu. Bueno, Marko, gure misioa jarraitu behar dugu. Zuek, hemen enprosima zentzule, baina orain, zuen hortizier musikarekin. musika jarraitu. Bai. Musika jarraitu. Musika herriez, Herriez. Bueno, aio. Zer? Otxo! Ai ba, oitxo, txiki abesten da, Gerniken. Aixe, Kontxo, bakizu, hemen kalien abesti eu, 5 euro ala, Ze eskubideen gatik Bai, eta Kalien, Naiz Gerniken. eta gaizki abestu? Bai. Kauela, Bai, Suelto gaur, Bueno, soldo espadako zu betzeuzera igual hartzeko edo, Hoixe, Bai. zaitetako mediatuko ez. Oso. Unigo, zuk ez duzu jakingo non topa dezakedan Gernikako piperrik pikanteen, azta? Hostia, galdera, na hori. Gernikako piperri pikantiena agertu ikiatzu. Hemen ez dago bat edo beste. Topo indiko guraz. Bueno, venga, otzen zebetze. Adin bat dago unok, ezagutzen zaitugu eskixugatik, baina oain gehienek ezagutzen zaitugu gatibugatik. Bai. Kontatu, noiz eta nola sortu zen gatibu? Ba, gatibu sortu zen 1999 urtean, graben ginduen disko txubete ikastolantzako, eta kasualidadez Aimar etorzan gitarri sartzen. Eta grabetan gauzela, hasi ginen berbetan elkarregaz, sautzen ginen txikitatik, ze beren ama nire literaturako andereñoa izenda da, Amaia. Eta hortik hasi ginen berbetan, gero eusiteko guzela, rock and rolla, eta zein, bueno, hasi ginen gelditzen, eta ja bestizek formiertzen joan zein, da, bueno, erabaki genduen taldi aurrera bati, ez. Musika, estiloa, zure mugimendu horiek, gauza horiek, paper berezia jokatzen dute, papel garrantzitsua jokatzen dute zuretzat, baina hizkuntza ere, ezta? Eta batez ere Bizkaierak. Bai. Zergatik Bizkaiera eta ez batua edo... Bai, Aimarregaz eta hasi ginen nien, baina zut, 99 urtean, abestizek egiten eta holan, hasi ginen elektraketa egiten eta Bizkaieraz hasi ginen egiten, beste pentsamenturi barik, ez? Osea, geurie da, errazena da, eta, bueno, egin da egun geurie, osea, honesik urtetasku ondoen. Azken bat gene Bizkaiera zein, eta euskeraz batuera pasekeran itzulpen bat diguzu, ez da? Euskeran itzulpen bat, orduan. Ez gendu nahi, ez gendu naturaltasun bat nahi izin genduen, eta gure naturaltasune Bizkaiera da, ez da. Musika, liburuak, telebista, politika, ez dakit, sukaldaritza agian, Sukaldien ez zinegu egin dut. bai? Bai, guzti dut jat, sukaldatzea, bai. Eta gustatzen zaizu etxean ibiltzea, Bai, sukaldean asko, eta... nazte utie eta gauze gehiago eta... Pintxoak ere, ez? Pintxoak ere. Pintxoak, hombre, holako leku baten, hausokoan pintxo bat jatie, honek badikoz, ni unmetatik akortanaz, beste leku baten eguazan, baina, 50 urte dekoten zik untxeik itaz, eta hau beti existitu da, eta amengo pintxoak beti izin dire punteruek, ez? Eta hemen pintxoak jatie, beti da gozaba bat, ez da. Bueno, eta hemendik aurrea, zein da izango da gatiburen norabidea, edo zein da urrengo helburua gatiburen? Bueno, hau helburu, hori izango da, disko prepareu, amaitxu, eta gero, karo, igelak pelikulien aurkezpen batzu duguz, horrek aurkezpenak kumplidu, bete, eta handik aurrera, aurrengo jirako prepareu, eta beste barrezekaz, beste urte bete, edo, bueno, plazak egin, edo kontzertuek emoti, ez da. Ez dira gelditu, erritmoa, a tope, Ez, holan geldi baino. Bueno, erki haizu, nik jarraituko nire ibilbide honekin, ea piper pikanteena tokatzen dira. Hortan zabiz, Hortan da, baina esan diazu tokatu behar dara hor nonbaiten azaltzia edo, baina ez dakit nonbaitea jo naiteke. Ba, nire petzot horre, plazan, gaur egalizuzlako gurean, horre animalizen txapelketie edo konkurso badau. Hor topeko zu igual ondoen, A ber, animalien lehiaketan piperra. Bueno. Ba, animalien lehiaketara, mila esker, Alex. Ia, esan topetasun. Venga, sorte honen eta horren arte, Hartu kafea lasai. Venga, arte, jo. Kaixo? Kaixo, egunon.
Mila kolorau taberna da hau. Bai. Zergatik izen hori? Hori, piloto zaren nahizelako. Ja, ez da izango, Gernikako piper pikantea jatean jartzen zaizun aurpegi, ez da gorrituta, ez da horregatik izango. Piper pikantea Gernikan, ez dut uste. Ez? Ez, hemen ez. Piper gozoa, bai, pikanterik ez. Zuk ez duzu, piper pikanten berri ez duzu hemen... Midak idala ez. Bueno, eta zer egiten duzu hemen? Hemen, lantxoko txipioia plantxan, ongoak, risotoekin. Ongoak risotoarekin? Bai, nahi duzu paseu da presteko dugu risototxo bat, da? Bai, noski. Bueno, Aitorre presteko dugu risototxo bat. Ederki. Bai, pasatu. Hemendik? Bai. Oso ondo. Eskalopin de foie, krema likidoa, zainzuriak edo espartineros, onjoak, bertokoa, sasoin gauz, baserriko arrozea, gero gorringoa botateko gainetik, eta noski arroza deko goin jedea, fume apurtzu batekin, fume bat, ini arroza, etxin moduen, betiko moduen, eta, listo. Haizu, eta taberna hori dagokionez, noiz hartu zenuen, o noiz hartu dezue, edo... Ekainean egogu 7 urte. 7 urte, ja da? Bai. Bueno, eta ze eskaintzen duzu, esan nahi dute... Bueno, eskaini pintxo beroak, momentu egin ditzen duzen pintxoak, da gero karta ere badako dugu jantokia. Bai, batez ere temporako produktuak. Tipiroiak, bisigua, erreboioa, gero daukagu beste bat, mil azulerana. Ara, mil kolorau, mil azules. Da gero beste taberna txikitxo bat estankoa ditzen. Bueno, ikusten ari gara nola nahaztu duzun arroza, bota dituzu barazki batzuk, ez da? Bueno, barazkiak zea dira, trigeroak, ez da? Bai, trigeroak izan diet, eta onjoak, arroza, eta nata. Krema, bai, nata. Krema likidoa, eta, bueno, txikogu minutu pare bat edo, apurtzete ja bera mezkle ditzeko, eta, bueno, hor jarriko dugu fua pixkat txapan, ez da? Esan dezunen jantoki ere baduzula. Bai, jantokia barruan, hemen mai altuak, pintxoak edo razioa jateko. Bai, guk egiten dugu ja tradizionala, bertoko janariak eta arrainek plantzan eta... Ja, zuek tradizionala. Bai. Bueno, beraz molde horretan sartuta. Eta... Oina arrotzea botako gorringoa. Gorringoa bakarrik. Gorringoa bakarrik, bai. Zer moten zo gero nastu eta moten zo sabore. Bueno, osake, gorringoa estik tartarre bat izango aldiz bezala. Bai, gero bera haitzen juten da hor. Arrozaren beroarekin. Bai, beroarekin. Ja, egosten joaten da. Bai, temperatura atzen dut, eta jarriko goa putzete adornatzeko, eta... Bueno, pintxo horrekin, bazkaldu dezakezu, esan nahi dute... Postra eta kafea. Bai, sekulako pintxo. Botazio zer. Kendu. Kalabaza krema bat bota. Gatza baltza. Kolore moteko. Eta, bueno, ya está. Listo. Pintxo bat. Esan dira, Aitor. Baina, itxura... Zino beha dauka honek. Bai, probatzea besterik ez da. Eta pintxo hau zerekin bustiko genuke? Hori, txakoli batekin, oski. Bizkaiko txakoli batekin, ez da? Claro. Bueno, haizu, esan dezu, hau nahazteko, ez da? Bai, nahaztu, beto. Bueno, hau ireki hemen. Urdaia azpiko busketa batekin. Impresionante, esan bezala, gainea, zapore pila bat nahazten di hemen. Osa, rosa bakarri baizik. Pintxo edo razio egin dugu. Txikiagoa edo handiagoa, segun eskatzen dago. Eski oso ona dago, oso ona dago. Azken galdera bat, zuek baldaki zuen non aurkitu dezakedan nik Gernikako pintxorik pikanteena? Bueno, azokan. Gaur azoka eguna da ganera, osea Azokan. Bai. Bueno, eskerrik asko, bizeta gaitik. Eskerrik asko zuei, oso ona, zorionak, eta azokara noa piper horren bila. Ondo. Ondo izan, ondo segi. Mila kolorau, mila azule. Venga.
arte, un zaitez baserri maitia jatetxera. Hor topatuko dezuta, piperrik pikantena. Ze, Andoni? Maitasuna aurkitu duzu? Ez, behi aztertzen ari nintzen piper pikanterik janote duen ikusten. Ja. Eta, ze, planik egingo te duzu elkarrekin? Zera, esedez. Adin txikikoa da, venga, tira, lehiak eta zeko da. Adin txikikoa? Bai. Oztuten edo, zer lapur asko etortzen da hemendik. Ez, naiz etorri lapurretan, ez. Oso moñoñoak, piperrak hemen, Aizu, hemen da, piper pikantea zein den horren atzetik nabil. Hemen ez dugu piper pikanteri bat bebez. Bat bera bez, ez da urtetan hemen, hau garrikoko piperra da, da hau da piperra dultzie dana. Eta, bueno, besterik egiten duzu hemen, edo... Bai, egiten duz beste gauza batzupe bai. Bat guz tomatiek, letxugek... Eta ikusterik badugu? Bai, klaro que bai. Hau da zuen... Bueno, neguetariko bat, ezta? Bai. Bueno, eta hemen zer lantzen duzu, Bueno, pues hemen danien tomatie. Dire, 2005 metro kuadro danadal tomatie. Hau da, jak, da gero deku beste tomate klase bat bertokoa. Da gero ganera egiten du beste osatxo komete gotzot, egiten du lurrien. Ze geizen bat, ja, hidroponikoa da produktori geizen tomate lurrien ez da behiten, ja. Bueno, hauek dira orduan, bertoko, zuek aipatutako bertoko tomateak hauek dira, ezta? Haunek, bai. Hau da, bueno, formaz ere ikusten da diferentea diela, ez da? Bai. Eta pixua ere, ez daki? Batzu pixu oso pixu ondizia. Bai, dena den, nabaritzen da barruan oso mamitxoa diela. Bai, mamitxotita. Ze, itxura ona. Bueno, orduan hau bertokoa da, eta galdera bat, hau beste nun baiten ere landatzen da, esan nahi dute hendik aparte edo... Gerniken, azokan, astelenetan, azokan, igual, bertoko bazarriko jenti joaten dena azokara, pues, arek eukileki automatia behar. Zantzien, holan, bertora dediketan den jenti oso gitzi, inopez. Bai, azokan egon gara gaina beste, ekoizle batekin, Mila Osamiz, eta berak bat zituen olakoak. Bai, nire maztiz da. Zure maztiz? Claro. Orduan biak ekoizle, biak lanean, elkarrekin. Eta semiebe bai. Eta semiebe bai. Seme bi, da bizek, oin momentuz bizetauz. Biak da, bueno, orduan etorkizuna ere ziurtatuta dago, hemen baserrian mentzat. Lana badao, oin ez dakit jente gaztiri, interesantirik honegaz lanagaz. Hemen bihar asko emide, hemen zapaturik ez dau, domekarik ez dau, oin udene egune sortzi ordu bez. Hemen 10, 12, tokaten dana. Dana batu bide, klasifikoen bide, eroan bide, eta geurko jente gaztiek, darrazioidek eurek hori bizimodua, gitzik nahi dabe. Bueno, Txomin, eskerrik asko, benetan, asko ikasi dugu, tomatearen inguruan. Ni dena den, badakizu, Gernikako piper pikantenaren atzetik nabilela, eta ez dakite nora joan naiteke hori bilatzea. Hemen pikantik jendabena, ja urte batean intimade urrungo guan ez da biken, ez da piperrek erosten inok, pikanti badia. Ja, horregatik, ezke guri misio zaila jartzen dizkigu, bakizu, baina bueno. Ibarrara do, joan, gendilatxo oso die, lantzin batek, piketen lantzin batek. Gernikako piperra. Gernikako piperra ez. Saiatuko bea, Ba, eina legina, beti, ez kantzeu. Hori da. Bueno, Txomi. Erto, ba. Oso ondota, mila esker, Bai. Eta hurrengo arte. Vale. Ondo izan. Erto. Mezuren bat niretzat? Apa, egunon. Hombre... Joanen zaldua? Bai. Atletikeko atezein oia. Ni telexera guzizte dekotuztu, baina, Postenaz. Egin dezakegu argazki bat elkarrekin? Hombre, ezer baino lehen. Zelan ez. Bai,
lagun batetzako da. Bai, lagunentzako edo zuretzako da? Bueno, niretzako ere, hori, baita, bai. Lagun batei, hori bai ona, Mila esker, Largo apurten dugu, ez? Bueno. Bai, ez horrek aio. Hemengo baserri hau ez da zure izango. Bai, nire baserria da, bai. Haude baserri maitea, eta hemen gagoz gu 92. Baina baserria baitu urte gutxi batzuk gehiago. Honetekoz lauren urte bueltagan baserri honek, bai. Haude, bai, baserri oso zarra. Además da, baserri zarra, baina dau ondino lehengo estruktura guztiak eta... Garrai batean bezala dago, berritua, baina garrai batean berritua pizkatxuet bakarrik, bai. Ez larregiz, ez da guztetan nalan gauzeke lar barriztut eta uste beran bihotzea haukin bideola honelako tokiak, ez da. Eta zu futbolaria izan zara urtetan. Izeritzen bai. Nola hasi zinean zu futbolean, beste edozein ume bezala? Ani hasi nintzen Gernikan hasi nintzen. 16 urterekin jolasten aba goizien juvenilek askotan eta beste baten nagozik arratzaldean bai. Atletiken ze urtetan hasi zinen? Atletikan hasi nintzen 17 urterekin eta egon nintzen urte bi juveniletan. Handi pasan nintzen Bilbao Atletire, nintzen urte bi, eta handi lehengo ekipora. Lesioagatik utzi behar izan zen. Lesioak indozten aldatu futboletik, baina, bueno, beste bide bat, toparroan, eta... Futboletik sukaldaritzara, zergatik jatetxeak irekitzearen zaletasuna zenuelako, ez dakit, familietik etorrita edo bestela? Familia, nire aita izen zan kozinora izen zan. Kozinora ez, itxosoko kozinora izen zan. Itxosokoa. Eta nire mama izen zan mundekan alako kozinera oso ona, Balbina. Eta horreko ze guzti atzanien etzentzue bialdu manda batetik eta hortik hasi nintzen, eta, bueno, ontxart, bai. Bueno, baserri ikusi dezakegu? Zelan ez, hombre. Ikusteko, hau. Bueno, zer egingo dugu gaurkoan hemen? Gaur egingo gu pintxo bat txipiroiegaz. Bueno, txipiroie, saldagaz, txalotagaz eta, bueno, tinta bat. Tinta. Deko infuzioa dekogu, beran barruko tiperekin, eta inda dugu infuzioa. Deko hemen hartogia. Hartogia. Bai, deko txalotatxu batzuk, horrekaz behin dugu hori infuzioa. Deko txipiroien tinta. Eta dugu txipiroia garbituta, horrengo razan, bestara ikusite da gauz asko gai, baina, bueno, razan bekusteko beste modu beteiteko moduan. Aurrea, Hasiko naz? Bai, misera. Hemen ikusten parrilla ederra. Bai. Gu gauz asko egiten dugu parrillan, egiten dugu danetakoa. Ez da, guretzako ez da limiterik, parrilla egiteko, beti bier dugu elementoa parrillan lan egiteko, ez da? Eta horrengo alako, ikusi hori sarten perforatuta dagoela, eta horretik guz, además, egiten duguz, zue bizizegaz, segun ze geuze bidegu bizitzasun zutan, ez da? Ez dugu hori gauza askotarako zu izenbide leune, baina bestetarako izenbide bizitxoaz izaten da oso harina izaten da. Bueno, Juanan, Atletikeko jokalari hoia izana, hemen Atletikeko jendea etorriko da, ez? Tarteka, bazkaltzera, faltzera. Beti etorten direz, eta beti etorri direz. Lehen gitxo bat etorten ziren, ze lehen urteko despedidak eta gauze guztik egiten dugu zen hemen. Baina, oin egiten dugu gezope bai, etorten direz, bai halan bakotxetan, ez da, edo familiarekin, edo parejarekin, edo... Eta, bueno, oten da, amengo klientela da desberdina, eta etorten da toki guztietatik, albokoak, kanpokoak, estranjeroak... Eta izen ezagunen bat edo esateko, edo oso diskreto izaten zara horretarako? Gu horretan izaten gabe oso diskreto. Oso diskreto. Bai. Gu bezaten, hagen etorlik nahi dana, baina guk ez dugu esaten, aquí viene Pepe, argazkia toki guztietan, ez. Jakin gabe gaitako nezorban. Bueno. Horrengo deu tostada bat tengo de orain, hori de infusioa, tengo de tostada txubet. Eta hori geldituko da, gero meloso, samur, eta horrediko zaporea, itxosoana eta txipiroiena, ez pentsateko moduan. Da oso potente, txipiroieko lan fresko dauzenien,
eiten dugu, okite dugu boltzatxuet eta asko esan dugu hori boltza zikine da. Zaporrean ere eragiten du horrek. Bai. Txipiroitxua eta tostada bai. Dauneko jau zaila, Badu jau zaila orantza, itxosoa guan. Bai. Guztiz. Eta hau, hemen jatetxean ateratzen duzu pintxo hau, ez dakit, bazkatu horretik? Ez, jatetxean pintxoak ez dugu zetzen, eskontzatan eta bai, ze orduen iten dugu zan kokteletan eta, gauz asko. Haude, beste jateko alan pikatzeko moduan, alako zer bat, bai, fenomeno, baina alan pintxo bakarrik eiteko moduan, ez dakit, bera izango bazan, alan zeren, ez da? Bueno, hemen dauz gauze jain da. Eta ingo dugu, ondino ingo dugu, tostatu pizkatxu betze nahi duen krujentia. Krujentia. Bai. Hankak eta krujentiak. Bai, hankak krujentitxoak ingo dugu. Babitu zelako kolorea gelitu batzon txipiroiari. Aurkezpena ere ze garrantzitsua den, gauza polita gelditzea. Garbi. Borrotxetita bat ingo negaz. Itxasontzire baten antza ere badu, Bai, claro. Hori beleroa da. Da, listo. Ustezu, zerrez, zeharin eta probatu eta zegoz. Probatu eta ia zelan ikusten duzu. Erki, banoa. Zest. Bai, atxalota eta ez etxik gero bestea, Ez da ezer geldituko, lasai, dena barruera jongo da. A ber, ba. Jan alda? Joan hanek izan bezala, itxasoa guan. Itxasoa guan, claro. Ziurrenik zuek lan asko izango duzu, Ba, bai. Nik importazioa zaizue bitartean, kanpoko mai elegante horietako batean jango. Perfecto. Ederto. Egin. Ni esker, Alexia. Bueno, Andoni, ondo segi. Berdin. Ezagutzen duzu bidali. Kaixo, sagardo bat mesedez. Bai. Hasien? Olga! Edurgaz? Zer moduz? Zeitzen zuen mengerdiken? Begira, eserita kontatuko dizut. A ber. Begira, piper pikantenaren bila nabil. Bai, hemen, bai, hemengo Gernikako piper pikantenaren bila gabiltza. Eta bueno, honea bidali naute eta bira ze sorpresa. Olga Zabalgoge askoarekin, Bai, da betxo kroketa dekote zen menprez, zeni kroketak. bakizunun gauzen bolina sarrien gauz. Eta hau da, Gernikeko instituzio bat esango nekenik. Bai, Bai, da batez ere janari zengatik. Ze hemen etzeko etzielez jaten dozu. Etxean bezala, ez da? Etxean bezala. Honek kroketak, lagun bet oneri estatetzela Ferrero Rocher diezela. Baina nipetzen du gozoa dizela ondino. Bueno, haizu, Olga Zabalgoge askoa, abizen horrekin eta 8 apellidos baskozen egotea, zen nahi dut hor jatzuk badituzu euskal abizen guztiak danak batea, ez? Dana batera lehenengoan ganera. Bueno, haizu, noiz hasi zinen EITB-en lanean? Ba bitu, EITB-en hasi nintzen karrera bukatu eta berehala. Osea, datorren kursuan ingo dizu, 30 urte ETB-en nahuela. Osea, arañegun. Eta nola izan zan pausu hori? Nola baitere kamaran atzian egotea eta ben kamaran aurrian agertzea? Ba, apurtxo bet zaila. Ze, bueno, lehen kamara aurrien bai, baina ez hain beste. Dani naz, hain zali aurrien lehenengo frontarretan agertzeko, komodagoan nahuelako atzien edo biltzet kamara hemen izkutu baten egoteko. Pentsen da honeguen nazela albizti, aurrien dekoten baino. Baina, bueno, ondo, eroso eta oso esperientzia politia izan da, eta profesionalki eta personalki baita. Baita. Bueno, kroketa hauek probatu behar ditugu zen, biak kroketa hauek. Bueno, zu probatu eta esan.
mantekielako di, ez dakit da eurek ez da bezaten formuli ezein dan, baina ez diez dute oso formula gozoak, esaten gainera. Keba, da direz, zoragarri zen. Krema, eta zaporea ez dago aurkitzerik. Ez. Oso bigun txuek, eta... Bueno, hain ulertzen duzu, zabitin nire lagunek esatetzi, Ferrero Rocher. Ferrero Rocher, bai. Eta bolinan etorri eta hauek hartu beharko dira. Haunek kaioak, morroak, eta tostadak be bai, eta bueno, hemen oso ondo jaten da. Azken gauza bat, nik esan dizute, piper pikantenaren atzetik nabil hemen Gernikan, eta nun aurkitu dezaketo, hain arte kale egin dugu, eta nun aurkitu dezaketo. Beitu, piper pikantiek izen arren, Gernikeko generoa bada, genero ederra izango da. Baina, gauza baten gozu, betxu, urten eta eskerretarain, Irusaku taberna... Irusaku taberna topeko zu, eta igual bertan aurkituko zu topetan zauzen hori. Bale, eder. Bai, ni bitartien hemen geldituko nazen, nien hori esugaz. Kroketa ederra Zugan piperran bile, baina nien geldituko naz. Oso ondo da. Olga, mila esker honetan, eta ondo segi, hurrengur arte. Bai, abartapetan dozun, agurazia. Aio, bueno, hau, zuk egingo duzu, gonbidatzen dauzu, ez da? Bueno, bai, gaurkoa gaitik bai. Urrengoan ere kontu, Gaurkoa gaitik bai. Urrengoan ere kontu. Aio. Ote, juntzaitez bain, zaio berri jatetxera. Eneko ordorikaren gara. Ea bertan suerte di daukizun. Jode. Zer? Zezenari begira? Behiarekin batera hirukote bat egin nahian, ala? Oraindik adarra jotzeko gogoarekin, ez duzu nahiko eskarmentu izan, bidalitako argazkitxoarekin? Zein, atletikeko atezein oiarekin egindako selfia? Bai! Ahaztuta neukan. Zein, piperrik pikanten aurkitu alduzu? Pikantena oraindik ez. Zu? Ni pista baten atzetik nabil. Gero ikusiko dugu elkar. Gernikara. Konnichiwa. Anataka taberna... Uste dut erretu zarela, Hemen ez dugu japonesez hitz egiten, Hemen euskera zitzen gu berba, Esaten nuen banik etzenuela japoniar itxurarik. Ez naz japonezan, ni Gernikar peto anaz. Taberna hau, Irusaku du izena, eta izen horrekin iruditu zaite japoniera, holako... Bai, taberna honek Irusaku deko izena, gudeu esan musion jolasten zauzenien, iruzurregin, edo hau da, trampa egin. Bikoteko bat, beste bikotiegaz aliatu egiten da, eta orduen trampa itzen dutzo bere bikotekidieri. Musegaz dotute da. Hiru baten kontra hori da? Hiru baten kontra. Jesus. Horregatik ez dut ni musean jokatzen. Ez, bueno, piper pikantean atzetik nabil. Pikantean atzetik zabiz? Bai. Gure basun etorri eta beste gauza bat hobia bat arakotzu. Dekote pintxo bat, piperrak baino gozau bat direnak. Du guazen? Erakutsiko txut. Eta ze pintxo egin behar duzu? Bitxo, zu piperran bi etorri zara, baina gaur olako tomate trampantojo bat engo dugu, tomate faltsu bat, da hemen deko zuz ingredientiek, izango ziren dekogu hor kapa, gelatina moduko bat, bai, egiten dena zukatatxerakoan, gero kulisa, frambuesarena, sagarra erabiliko dugu, baita ere, ogize, maspasa eta intxa horreketeko zen ogize, eta gero ingredienterik importantiena izango litzeke foie ganatxea. Lehenengo ganatxea daukagu prest, eta orduan sartzen dugu hor manga pastelera horretan, behin manga pastelera horretan sartuta egingo duguna da film plastiko hori zabalduko dugu, eta plastiko film horretan tontortxo batzuk egingo duguz ganatxeagaz. Bueno, izu, eta noiztik zaude taberna honetan lanean, noiz hartu zenuten, nortzuk? Hasi ziren oindala bi urte, nire itxe eta bere lagun batek hartu egin taberna hau. Musion jolazte guzetan jakie eta orduen hori zena jarri dutzagun. Orduen bitxu ikusten duzu ez da, tontortxuek zelan egiten dugu zen. Oso kuriosa da, ze etxuria hemen ez, ikusten duzu tontortxu moduen, mokordo moduen, baina gero azken etxurie ez erun esango haudanik. Egiten duguna plastikoa hori, ebai. Honek lana ere badauka, Bai. Orain poltsatxo batean sartu. Hau da zuen pintxo izarra, hemen Irusakun. Hori da. Asko saltzen dituzu. Asko saltzen dugu, bai. Ze, behin taberna zu sartu zaren moduan, sartzen zarenien, biztara emoten zu, ez? Tomatearen hori gorritasun hori, gelatinaren gorritasun horrek biztara emoten zu eta gozi esan zen. Gero dekogu beste bat oso famatu dena bai, olako ogi bardinegaz edo antzekoagaz egiten dugu,
Eta gero erabiltzen duguna da Philadelphia gaztaie, bai, holako kroketa faltzu bat egiten dugu Philadelphia gaztaiegaz, eta gero inguruan krokanti apur bategaz. Eta orduan hori ere jaten duzunean, hor Philadelphiaren kremosidade hori krokantiagaz oso Baina ideia ikusten dut dutela olako zerbait, ematen dute zerbait direla, baino beste zerbait dira. Jolasten dugu testurakin eta oskailuraz sartuko dugu. Hauek oskailuan. Hori da. Oieko hain, oskailuan, suposatzen da, 2 ordu zegoen behar dira. Bai, pare bat ordu, 3 ordu ikusten dugune arte gogor geratzen direla. Behin oskailura eramaten dugu zenean sakutxo horrek, bai, egin duguna da mazpasa eta egintza burro gise hartu, eta molde honegaz formien mongo gotzagu. Zuek erabaki duzu ogi mota izatea, baina beste ogi mota batekin ere egin daiteke. Bai, hau da, apuru bat testurakin jokatzeko, ez? Mazpasak egintza horrek, dana gelatinosoa izan da, krokanti apurtxo bat izateko ere, agoan igartzeko, ez? Hor dekogu sagarra. Orduen, zagarra ebaitxe dekogu, ipiniko dugu zor, ikusten duzu moduen zulotxu egaz. Bai, bihotzak endu diozu. Bai, hori da, bihotzak endu dutxo. Eta sartuko duguna da laban. Esan dutxuten moduen, 10 minutu edo itxikora bera ikusi arte eitzen dara. Ganetik azukeri jarriko dutzen eta vainilla purtsu edo bai, toke bat emoteko. Bueno, zenbat osagai, zenbat... Emoten dugu oso pintxo gatsa dela, baina ikusten duzu moduen, bai osagai asko dekoz, baina nahiko simpletxue da, ez, eitzeko, ez da, edo nok etxien eitzeko modukoa bada. Bai, pazientzia pixka batekin, bai, bueno. Nik uste zailena dela, mus, lortu duzuen mus hori lortzea. Bai. Ordu naueko hain, labean 10 minutuz. Hori da, bai, labean sartuko dugu. Eta bitartean dugu baita oskailuan. Oskailuan, daukagu ganatzea. Bueno. Beno, hemen dago ikusten duzu ez? Bai. Oskailutik ekarri dugu. Geratzen da, honan, gogortute. Tomate txureko ez da. Tomate raf horietako, horien itxura dauka, Hartuko dugu kulisa eta kapa nastea, bai? Bai. Eta ikusten duzuen ez, prestatuta daukagu hemen gorria kulisa, eta emotako diogu kapa. Kapa, bale. Horrek egiten du... Loditu eta gelatina textura bat oso. Ematen dio. Hori jarriko dugu irakiten, hori zutan jarriko genuke. Eta baina hartuko dugu pintxo da makiatxo hau, sartuko dutxo hor erdizen. Bai, eta oin, bitxu, feriatan moduen. Bai, barraketan, sagarrak nola dien... Pikatzen da pizkatxo bat, eta gero hemen prestatu dugu bandejatxu bat plastikoagaz, platerera pegatu ez daitzen. Pintxo berua da edo pintxo hotza? Bietan hartu daiteke. Bietan hartu daiteke. Ederki, hemen dugu. Bueno. Hora jarri dutxagu bustantxu, detalle guzti. Detalle guztizek. Ikusiko duzu, ontsa montaji ingo deu, gizia hartzen deu. Hor sagarra herria ere bai. Hori da, sagarra herria, prest. Azukeria eta vainilla purregaz, lehen ikusi dugu nazte hori. Bai. Bustan moduan erabiliko dugu zanak. Benetako tomaterenak dira, berriz jartzeko. Ai, la leche. Etxura hona daukazta. Jazta? Bai. Metxu dugu. Flo, zorionak. Bira, ze itxura. Nork esango luke tomatetxoak ez direla? Bueno, eta hau jateko... Bai, gure oso erosotxoa eta tranquila, golan floril lanin itxikotxoagu eta jantokira goaz. Ara, bisita dugu hemen. Bitxu nordeko guna hemen. Hau da, Julio Onaindia. Ba, justo etorri zea, beira, bi pintxo eta, beira, bat, zuretzat, Julio. Proba pintxoa, ni oaintxe probatu behar dut. Ea, ba, gustagun. Horret izango da, urte txarrak eta pelotan ona izeteko, ez da hori. Zure familian, futbolarekin loturarik badu norbaitek? Bai, loba bai. Bai? Arreba batena, asko duzan Mexikola. Dagoen Mexikola eta ikusten 6 emela bat, batek urtuan futbolistia internazionala. Mexikokin? Mexikon. Hugo Sánchez eta horrekin. Bueno, eta zein da? Ez diguzu bain nik ere. Agirre Onaindia. El Vasco. Oraintxe. Zure hilo bada Agirre El Vasco? Bai. Agirre El Vascoan, da hemen Agirre El Mexicano. Futbolaz ari garela? Bai.
Kaixo? Gernikarra. Bai, Ugarte mendia? Ugarte mendia Lauzirika. Atletikeko jokalari oia. Bai. Mauri, eta zu noiz hasi zinen atletiken? Ze denboraldian... 52, 12 temporada. 12 temporada. Eta zenbat titulo? De medio. Titulo, 3 kopa da liga bat. Eta liga bat. Bueno. Bai. Buen equipo teníamos. Vosotros habéis ganado, pero ¿cómo es esto? No. Y el año que viene también vendremos. Le dijo y tal. Y ganaremos también de aquí, le daremos la mano. Nada, que asusto. Joder. Aterrorizados todo. Osa, que Piru Gainza eta Frankoren artean, hola, erlazio, neko, ez da, hola, esku ematen da, erki, hemen pintxoa probatzen nahi zu. Bueno, gozo beti esamen. Bai, baina oso ona, Baina, Gabonetako zaporea gogorazten ditu, bai, hola, gozoa eta... Gozo dago hemen dana. Argazki bat egin behar du. Hemen txe. Esto. Hortxe, dadete. Taka. Derto. Aizu, badakizu pintxori pikantenaren bila nabilela. Non aurkitu dezaket? Bitxu, urtetan zaren nien tabernatik, eskerrera egiten dozu eta musutruk tope bidozu. Musutruk. Kafe antzokia. Musutruk, kafe antzokia tope. Mila esker. Bueno, gizonak. Bueno, ondo izan, Banoa. Bueno, azier. Agur. Venga, ba. Doni... Tori argazkia. Zein da, zure aitona... Apa, kaixo. Opa. Andoni naizu? Eneko. Bueno, ez duzu ezer jakingo Gernikako piper pikanteen ari buruz? Ez, da laguntzaik ez. Eta pintxo goxoren bati buruz, adibidez, hori bai. Bai, igual bai. Guazen zukaldera, gure bazun. Ederki, bai. Ederki, Eneko, zein da prestatu behar dugun pintxoaren izena? Pintxoa da, snack, cerdos y discordantes. Hori Guy Ritchieren pelikularen... Bai, holango, bai. Zerbaitegatik dauka pelikularekin zer ikusia? Hombre, a ver, pintxoa gozoa zizitez aparte, izenape igual puntxa apur bat euki dugu, ez? Bueno, ez zeintzuk dira osagaiak? Basi da ogizena, ez? Da sekale ogi bat, eta daroa pernilla apur bat, eta ardau baltsagaz guztitzen da. Gero daroagu papadie, dala bera elemento principala, ez? Txarri papada bat, eitzen duguna da 12 orduz egozi, 33 gradutan. Eta dekone, bai, gero deko espezien nazte bat, dala toke ahumauek, pimienta purbet, negroa, asko diferentiek, ez? Eta kombineta oso ondo geratzen da. Eta gero daro aguna da, bihira apur bat. Bereu bihira itzen duguna da marineu, bereu azukera eta gatxagaz, eta zitriko apur bat, eta gero itzen duguna da lamineu. Eta joango da pintxoan. Eta bukatzeko, zengo litzeke, merenge bat, dekoguna hemen, zagar balsamikoana. Da zagar apur bat, eta darona da ospina apur bat. Hori ganetik, eta ja, limoi apur bat, eta torrezno batzuk toke krujinte bat. Diskordantea bai, baina goxoa izango denaren itxura du, Itxuri bai, ez? Az gaitezen, eta nola bukatzen du. Bale, basiko gara, ogize baten. Por sakaso, pare bate baiko... Zu jan nahi baduzu, zuk ere jan lasei, egin bit nahi baduzu. Venga, bingo guz. Bai. Ingo gut osteu, laban sartuko. Ederki, bai. Orduan, pixka tostatuta izan behar da, ezta? Bai. Ederki. Ya está. Pur txubeta ostetan gu, asko bez? Toke txubete ukitxe. Pixka bat, horret? Bai. Ja berez bazun korren lore nahiko iluna, horren etzaio asko... Bai. Ederki, orain zerrekin jarraitzen dugu? Papadi bereu laberatuko gu. Ondo. Apur bete zuku murriztu egaz. Zer esango nitu, zu jatetxeaz aparte, izango duzu beste saltxaren bat edo beste lanen bat edo, zuek beti ebiltzan zeate lan askotan sartuta? Bai, bereu pintxo adibidez hori da, Euskal Herriko azpitxapeldun. Azpitxapeldun bai. Honek jaso ban, 2015-tien, oingo azkenengo Euskal Herriko pintxo txapelketan, lehenengo bigarrena da, lehenengo galtxai, osea que... Bueno, azkenien... Positiboa bai, positibo bai, baina, bueno, kompetitibo bai, ez? Labera zartuko gu. Bere zuko egaz behia. Ikurbetik ustezu. Itxura goxoa. Brillo txue. Eta gero indotena da karamelo bat, kafiena, ez? Kafiena? Bai. Kafi hartun eta azukeri egaz murriztu. Eta da lan traso txue deitzeko.
Bale, lehen gau dugune da, bere ogizeia badekogu, papadi bai, eta ogizen ganien imini. Eta bere ogizen ganien iminiko gu. Hau erretireu. Eta segiduen ganien darana da bieira esan duguna, bereu bierie zitrikoakaz eta hori da. Zemintzen dugune da lamina bi. Moztu holan fin-fin, eta beran ganien joateko. Honek hemen gotxoa probete hori toke gazize ez, azkenien. Eta gero, induguna da hemen, merenge bat, platera. Horrek zer ematen dio, alako, ez dakit freskotasun bat edo? Bai, aprobet garbitzeko ez. Plat. Zei, txura. Eta bereu pintxoa bukatzeko, mintzen dutxuguna ganien da torrendo zatitxu bi, holan kurgintia aprobet, holan txik, eta espinaka austo bat. Gatxa aprobet botako txagu merengiri ganetik, eta limoia aprobet erraizetu, bertora tablara. Holan aurkeztu gendun, eta holan txik jaten da. Bueno, ja, dastatu besterik atzego gelditzen. Bai, nik zerbita bat emango dutxut. Osakaso, loitxu barik. Ondo. Han egin, Bai, Josuan, nola zan? Esnak, cerdosi, discordantes. Discordantes. Bai, hori nabaritzen dute? Bai. Josuan. Aizo deneko. Mila esker, oso pintxo goxoa da. Nik ja ez dakit piper pikante hori nondik bilatu. Ez dakit. Ba, iguale, peitxu tabernatan edo. Tabernatan? Bai. Bueno, tabernatan bilatu. Peitxu ia. Perfecto, vale. Bueno, mila esker, Hala, ba, zuri, eskerrik asko. Ara? Zu, Fariba, Shakira, Zara? Asier, zelan, ez. Ez. Seijan. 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 Fariba, zer duz. Ondo. Zer gertatzen da hemen Gernikan abizenekin? Ez dakit zer gertatu da Roldarekin? Ja, ez. Zure kasuan zergatik? Nire kasuen da aita terandarra dalako. Iraneko, Persierra bera. Bueno, ederki. Zer guzu edateko, a ber? Nik ez dakit, hemen ikusten dudanez zu Noelia Serna izango zara noski, hemen txapelduna zara, ez dakit zenba gauza jartzen. Jon Alastra, orduan, zuen esku guzten dut. Bai, igual uste dugu hori, nik ez zintoni bat engo txut zuri. Bale, eta nik argi deko ja, nik vodka espres bat nahi du. Vodka Express, bueno, ederki. Oso ondo. Ematen du elkarra ezagutzeko programa haietako batean gaude. Bai, ez? Ez du ematen, begira, ui eta bi gaieta. Jengibrekoa. Eskerrik asko, zita bat ematen du. Bai, zita bat, gainera guretzako prestatua, hemen. Bai, neukin dut, Bai, zure duzu Gernikako kafean txokian, eskerrik asko. Aspaldi ez diatela olakorik egiten, beraz. Eskerrik asko, zuria ezier. Zuriak kafe bat ematen dut, zer, vodka Bitxo, deko vodka, kafe espresso, kafien likorra, Tia Maria deitzen den likor bat, naranja eta kafe zeinikoa, eta barrure. Kafeinek niri... Bai, eragin eke hosta, así que... Vale. Lo ez. Ederki. Bueno, Fariba, espaldi telebistan ibilitakoa, ez? Bai. Bueno, El Secreto Puente Viejo nere ibili izan zara, Bai, ezta? bai. Ni etxe honetan hasi nintzen gainera goen kale. Mindala, ez da, hainbat urteia, 5-6 urtea. Eta gero, beste urtebete honaz Madrilen, El Secreto Puente Viejo izeneko telesai baten, urtebetez. Bai. Eta, falta botatzen, oin? Eta horretaz aparte, abeslari ere bazara, talde bat duzu. Bai, oin bat ez be horretan nabil. Leila Deunitas izan, oin dela 3 bat urte edo, maketa lehiaketara aurkeztu ginen, eta gero finalien egon ginen. Gauzie da, gero bakotxa beren planak asasi zala, neue Madrira junintzen, beste taldeki diepe hori, sakabanatu guztiz. Eta hori Madrilekoa bukatu dalez, Donostia bueltatu naz. Eta Leila Denuitegaz, Leila Denuite ditzen da nire talde, horregaz aurrera eitzeko asmoagaz. Orduen azken hilabetiotan ibili gara abesti barrizek eitzen, abestizek grabe duguz, eta diskoa dekogu ja. Eta diskoa duzu. Bai. Justo pat ekarri dut, kasualidades. Oso ondo, nik entzuteko. Eta zure izena deko. Zure izena deko, zuretzako da. Eskerrik asko, Fariba, bai. Eta jarriko dut, horako dedikatoria bat. Zeu zer jartzi holan nahi zu? Ateratzen zaizuna, bira, momentuan gauzak horrela izan behar dira. Haizu, zein da, Leila Denuit zesan nahi du horrek? Bizotza bat ingot, bale? Bale, oso ondo.
Hori atera baldin mazaizu, oso ondo dago. Zita bat elantzeko adalez, bueno, ez dakit, fletxazo bat edo, ez? Oso ondo begira, azirentzako, nahi dedikatu indidate, faribak berak, eta hori gabetzen duzun, Leila Tenuit zein da horren zanaia? Ba, bitu, Leila da iraniarri zen bat. Nik anai bizki badekot, eneko deitzen da. Baina amak betiukin izen dugu argi, bi neska izango bazien, izango ziela Fariba eta Leila. Eta Leilak esan nahi dabena da, emakumea gauean, emakume misteriotsua, osea, gauaren argia dolako zeuzer. Eta de nuit, de nuit da, inglesez, nuit, frantsesez. Frantsesez gau. Hori gaua. Eta soinu aldetik bebai ondo gelditzen zen. Baina hau da zuen lehenengo diska? Bai, gure lehenengo diska da. Hau da zuen lehenengo diska. Bai, badau ja dendatan. Badau dendatan? Bai, badau dendatan. Askar eta, bueno, dendatan tope ezin aldauen antzat, aldosti datzi leiladenuit@gmail.comera. Bueno, haizu, piperrik pikanteena aurkitu. Zuk badakizu zerbait horren inguruan? Bai, piperren asuntoa batez be Andrak erotzen da bie. Bai. Sandra Pirsik izeneko baten bilokun bierzara, kusitxe tabernatatik begire, eta pistatxo bat eman gotzut. Bai. Oso altu da. Neska hori, Sandra Pirsik hori oso altu da. Bai. Bale. Beraz, hori izango da bilatu behar dudan neska eta horrek emango dit erantzuna. Bale. Bueno, haizu, Fariba, mila esker benetan. Zuri. Eta sorte hon diskarekin. Eskerrik asko. Ondo ibili sorte hon zuri bebai, bilaketan. Zuk ez dakizun orden Mauri Ugartemendia, ala? Eta zuk Periko La Guardia? Nola zuk jakingo ba? Nor da? Eta Mauri Ugartemendia nor da? Bueno, nik sagardo bat. Eta nik zurito bat. Begira, nik hartuko dut, zuk? Nik urdai azpiko agaztagaz. Hori da. Eta nik croissant txiki horietako bat. Bai. Piper berdea. Agian horregungo da pikatzen duen piperra. Oso ondo? Piper berdea, ea hori pikatzen duen, Hortxe, eman oso, bai. Ez du pikatzen ez. Bosu ala ere. Kaixo. Nik txakolin bat nahi dut. Nik zurito bat. Vale, eta... Seguro, alkohol baku ez, da? Bai, hobe. Egon alkohola, zibiko. Hala, galdetzagatik. Karo, Andoni. Haizu eta pintxo pare batera hartuko genituzke, ze pintxo? Hemen zein da espezialitatea? Espezialitatea da, edo duzen pintxo, pernilla, oso da tortilla edeko desberdinek. Pernilla, tortilla. Perretxiko dune, kipula dune, tortilla normala, eta gero edo zein, perretxiko revueltu. Bani beira, tortilla perretxiko dune. Eta nik pernilla. Bueno, oso ondo. Txakuleina bizkaiko izango da, ezta? Noski. Aha. Bueno, azkenik. Gernikan egon da, markatu daiteke. Txin. Edarra, freskoa. Ara? Bai, ba? Nila, erki. Oso ondo. Oso da pintxue? Bai, oso na. Taberna izila, hemen jenderik ingurun ez dago. Hor bado, jendia, Eta hor atzian ere eskutatuta ez dut. Gelditzen da sarreran. Bai. Gu barrura niosatu gara eta. Emango dugu buiziltaska bat, norbaitek hitz egiten den, Venga. Gernikarrak, danak? Ingurukoak. Gernikara askotan etortzen zarete hor pintxo potean edo poteoan edo... Urten barik. Ni urten barik. Bata besten atzetik. Etxetik pasaba, Etxetik, bai, goitxe.
Zuite eta dirubila. Dirubila bankura. Bankura. Ze giro izaten da lehenengo astelehen honetan, jende asko tabernetan eta edo... Azkenekoan gilo. Lehenengoan jendea serio etortzea. Ba, kuriosa da. Gilan bukana jende diru gehiago daukalo. Ui, du al norte y yo al sur, esan du. Txintzun diot. Modulador de acento. Bueno, a ver. Muy buena. Hola, ¿cómo estamos? ¿Qué estamos? Viva Betty, mucho Betty, Oye, ¿por qué? Hola, ¿qué tal? Pero ¿cómo? ¿Así cuánto andaluz por aquí perdido y de vacaciones? Fin de semana. Estamos a lunes. No es lunes. Luego dice que el tópico del andaluz, fin de semana es lunes, tú. Joder. Sí, oye, bueno. ¿Y qué? ¿Y cómo ha sido? O sea, ¿no me estáis a venir para acá? Pues hemos estado en Grecia claro. Bien, entonces ya bien. Grecia ahora toca Guernica. Y resulta que nos hemos echado un amigo vasco buenísimo. Sí. Que los vascos, si se hacen amigos, los vascos son amigos para siempre. Pero amigos, claro. Lo que pasa es que ellos no tienen fin de semana hoy. No, es que la mayoría de los mortales el lunes no lo consideran. ¿De dónde sois, por cierto? Que no... Sevilla, ¿no? Sevilla. Castilleja del Campo. Sevilla. Más que teníamos muchas ganas de venir al País Vasco. Sacamos el billete de avión para ver Betis Real Sociedad. Cuando llegamos aquí ya nos habíamos encontrado que habíamos perdido. De modo que hemos tenido hasta un poquito mala suerte. Ya. Vamos a lo que vamos. Pinchopote. ¿Habéis conocido el pinchopote? ¿Nos han hablado algo del pinchopote? Lo han comentado un poco. Lo han comentado. Eso hay que probarlo, Habrá que pillar otro fin de semana de esos de martes a lunes. No solo probarlo, sino yo os recomiendo que en Sevilla vayáis haciendo campaña Allí se llamará pinchopote. Pero para hacerlo en los bares. Esto es una cosa muy buena, que es por cada trago que tú te das, te regalan un pinchito, una tapita. Vamos, algo muy bueno. Pues nada, a pasarlo bien, Y nada, y buen viaje, sí. La vuelta despacio. ¡Hala, hasta otra! Luego. No necesito conversar, porque adivino que ya sabe cómo. Barkatu, Sandra duzu izena? Bai, ni Sandra naiz. Sandra, kaixo, Sandra, ni asier naiz. Egonon, kaixo. Gau Andoni, zure bila joateko esan didate. Sandra Pirsitz, ezta? Bai. Saskibaloian jolasten duzu. Bai. Bale. Zurekin hitz egin dezakegu, hor eseri gaitezke momentu baten? Bai. Bale. Bueno, Sandra, zure abizena Pirsitz da, beraz, etzara hemengoa, nongoa zara? Ni Esloveniako naiz. Esloveniako? Soy jugadora profesional de baloncesto y es mi primera temporada aquí en Guernica, en País Vasco. Guernica ze taldetan da. Adiós. Bueno, Eskerrik asko. Zorionak, zuri, zeinek betetzen ditu 4 urte? Hau ez da oso normala. Ya, bai. Es que Guernica tiene muchas cosas especiales. Una de ellas es esto, así que... Ya. Makailagoa. Bueno, naiz hemen bapo jandugun eta ondo, baina guazen beste zerbait hartzea, ez? Sandrakin. Pues ondo, ya os llevo yo. Vale, vamos. Hala. Bi zurito, 3 zurito. Zuk Eslovenian gogoan duzu bintzat ohitura hau bazegoen? Eso ahí no existe. Se va a tomar algo por la noche con los amigos y tal, pero normalmente durante el día no. Y los pinchos, nada, Los pinchos ahí, ningún bar. Zu kirolaria izanik, pintxo askorik ere ez duzu jango. Hombre, cuando tengo un día libre, sí que me gusta estar con mi pandilla, tomar algo y tal. Noiz arte geratuko zaren? Pues una temporada, que termina el día 1 de abril. Pero bueno, si nos metemos en playoffs ya estaré más tiempo. Bueno, pues vamos a brindar por ese playoff. Y por aprender euskera también. Ikasten ari zara euskeraz? Euskaltegian nago.
Ah, Bai, pero es complicado. Poco a poco. Poco a poco. Bai. Bueno. Eskerrik asko, zorionak, eta gu mugitu inbergeaz. Misioarekin, Ez diogu ez errezan, baino ez dakit oso zaila dugu piperra bilatzen. Hau, zuk ordeniko duzu edo? Hainu editut egin janak. Bai, zuk, daindu, zuk. Bi misio. Encantada. Bueno. A vosotros. Hala, hasta otra. Suerte. Agur. Piperrak piper egin du. Beste pein ere kale egin du misioarekin. Haze parea. Iparragirre eta piper berdea. Josema! Bai, banoa. Gandu. Josema, lortu dugu, Gernikako piperri pikanten aurkitu dugu honenak gara. Pintxo eta pote, zoriona. Orain bai, lortu dezuela. Misioa betetzea. Orain bai. Misioa lortu dezuen ez, nik, Josema Azpeitiak, sari bat eman berri zuen. Iparragirreren, aio Euskal Herriari. Ekin. Gazte taldikan, herritik kanpora, estrangeria aldian pasa de denbora. Herrialde guztietan Tokionak badira. Baina bihotzaio, zoaz Euskal Herria. Herrialde guztietan Tokionak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herria. Ez du pikatzen.